atxilotu gintuzten 2009ko azaroaren 24an, hori izan zen sarekada, 34 gazte atxilotu gintuzten, baina gehiagoren aurka joan ziren, eta hori sartu ziren goizeko ordu batetan guztion etxean ordu berdinean, eta gero komisariara heldu eta entzun nuen Amaia eta Oier, eta jakin nuen jende gehiago zegoela, baina ez nekien noraino zen gauza. Eta hori, txakurrek esaten zidaten, ez sarekada ez zela ni uste nuen bezalakoa. Eta hori, ni entzun nuen komisaldegian 14 izen geundela, ze hori 3 komisaldegi ezberdinetan geunden atxilotua denak. Eta ni entzuten nituen, hori jendearen bila etortzen zirenean, orduan hori, 14 izen kontatu nituen, eta hori, uste nuen, 14 gazten aurkako sarekada, bale, puede ser. Eta hori, inkomunikazioan, hori, infernu hori bizita gero azkenean, pasatzen dira orduak eta ateratzen dituzu indarrak, ez dakit, de donde hai. Osa, esaten duzu, hau pasa behar da, eta zulo beltzenetik ere aterako naiz. Eta hori, pasatzen da inkomunikazioa, eta elkartzen zaran auzitegi nazionalean, pasatzen zara epaiaren aurrean, esaten diozu torturatua izan zarela, eta ez zaitu ez da begiratzen aurpegira. Hori, es una parte más de todo el circo. Eta hori, iritsi espetxera beste ekideekin, Amaiarekin elkartu nintzen, eta Amaia kontatu zidan 34 atxilotu ginela, erregistro egon zirela Iruñerrian, eta ni ezin nuen sinetzi hori guztia, era de, que fuerte todo. Horrekin, beti poliziak informazioa bilatuko du, alduen lekuetatik, baina 2008an hasi ziren Iruñerrian, jende pila bat atxilotzen, gazte pila bat atxilotzen, eta gainera izan zen nahiko, psikosis moduko bat sortu zen, zezen 2 asteetik behin, igual 3 gazte atxilotzen zituzten. Eta horietan, haiei egindako torturen gatik eta horrela, haiek beren burua kondenatu zuten edo, esan zuten haiek segikoak zirela edo bere burua inkulpatu zuten, eta baita ere beste gazte batzuona. Eta horien artean, Garbin eta Biok ginen, eta beranduago gure sarekadan atxilotu zituzten batzuk, eta baita ere aurtengo urtarrilean edo iazko abenduan atxilotutako beste batzuk. Orduan zen pixka bat, 2008an hori jakinda, bidali genuen Auzitegi Nazionalera deklarazio bat edo, esanez gu prest ginela epailearen aurrean deklaratzera jaisteko, atxilotze beharrik egon gabe. Osa, gu prest ginela hori ara jaisteko eta listo. Eta erantzunik ez genuen jaso, eta pasa genuen gutxi gora bera urtebete edo atxilotu gintuzten arte. Orduan denbora hori izan zen, badakizu edozin momentutan, haiek deitzen duten froga nahikoa edo badutela gu atxilotzeko, eta pixka bat, la cuenta atrás bezala, ez? Nahi dutenean atxilotu gaitzakete, eta orduan espetxera joango gara. Gu hori, sartu ginen sarekadako denak hasieran Madrileko espetxetara, hori, sakabanatu gintuzten hasieran Madrileko espetxe ezberdinetan, orduan geunden denak, hori, Soto, Alcalá, Aranjuez, Navalcarnero, pixkat denetik, eta hori, hasieran topatzen dituzukideak aurreti daudenak eta ematen dizutela beraien babes eta elkartasun dena zu laguntzeko, hori gaineren komunikaziotik gentozen denak, orduan hori behar genuen horretaz hitz egin eta laguntza hori konpartitu kideekin, eta alde horretatik hori dena. Gero senideekin zaude hor hasierako bizitak ere gogorrak egiten dira. Karo, kentzen zaituzte zure ingurutik, eramaten zaituzte leku arrotz batetara, hor zure komunikazioak dituzu erabat mugatuak, eta ikasi behar duzu horrekin zoriontsu izaten. Eta bagara. Eta hori, azkenean da hori, nola ohitu olako egoera batetara, baina hori. Ez dakit, denbora honetan zeozer ikasi badugu da edo zein egoera gainditu aldugula, eta leku guztietan egon algarela ongi, eta ateratzen dituzula indarrak leku guztietatik. Eta hori, kanpoko jendearen babes eta elkartasun dena da pasa batan barruan, jendeak ezin du imaginatu postal txiki bat ere zelako ilusioa egiten duen jendearen berri ukitzea, gure bizitak eta komunikazioak hain mugatua daude, kanpoan egin alden guztia pila bat dela hor barruan. Eta ez dakit, hori gu bizi izan genuen, hasieran 2. graduan geunden biok, ateratzen ginela hori, geunden kide batzuekin modulo berdinean, eta batean isolamenduan bukatu genuen biok. Eta gainera isolamenduan topatu ginen biak Soton urtebete banatuta egon da gero. Egorritan. Orduan hori lehenengo gradua jarri ziguten bioi, eta geunden gehiago sakabanatzearen zai. Ni Castellonera eraman nindutela eta Amaia Algeciras-era. Eta hor hori. Eske da espetxean zaude, edo zin momentutan, zaude etxaiaren esku, etxaiak erabakitzen du non norekin eta nola egongo zaren, eta hori sakabanak eta,
da, Espainiar, Frantziar eta beste estatu batzuetan dauden kideak sakabanatuta gaudela espetxe ezberdinetan, baina espetxe barnean ere hori barne dispertsioa dagoela ere modulotan. Osea, gu espetxe barruan beste modulotan dauden kideak ikustea oso zaila da, eta barne komunikazioa oraindik zailago. Eta karo, espetxe barruan borroka bat abiatzea ere, horrek daukan zailtasun guztiekin eta... Bai, arau horrekin, binaka egotearen arau horrekin da, dispertsioaren barruko dispertsioa, sakabanaketa handiagoa. Horda, ni alde egin dut Algecirasetik 8 hilabete egon naiz, eta ez ditut kide guztiak ezagutu. Ze hori modulotan binaka, komunikazioetan binaka, bisetan ere binaka, polian ere jende gehiagiz hartutzeko, orduan gure artean ere, pixka bat kolektiboa desitxuratzeko edo. Hori, orain 2008ko sarekadetan segiko akusazioa zutenen epaiketa dago urrian, eta hori, beraiek badaukate 10 urteko eskaera segikoa izatearen akusazioagatik, eta hori gu orain kalean gaude, epaiketaren zai ez dakigula zirko hori noiz jarraituko duen, baina hori, orain epe motzean badaudela epaiketak eta jendeak ikusi behar du. Zelako disparatea den, zure... ez dakit, bizitza hainbeste baldintzatzea. Bai, eta zure lanagatik, ez dakit, atxilotua zara, torturatua eta gainera orain, zaude kalean, baina baldintzatua astero joan behar duzu sinatzera, eta gainera ezin dituzu planak epe luzera ezin dituzu egin, ze zaude, ez dakizu noiz izango zaren epaituan, esaterako den sententzia, ze izango den, eta hori, zirko horren barruan, jendeak ikusi behar du, hori, Iruñerriko gazte pila bat orain izango direla epaituak, eta hori, jendeak kalera atera behar dela hori salatzera, eta hori, aski dela esatera eta epaiketa gehiago ez izateko. Azkenean gure epaiketak dira erabat politikoak, epaitzen dutena da militantzia bat, eta militantzia hori frogatzeko berdin du ze oinarri izan. Egoeraren arabera, kondena edo sententzia izango da modu batekoa edo bestekoa. Eta horretan gainera, lotura zuzena dauka prozesua nola dijoan. Eta alde horretatik, horren arabera joango da, eta gazteena pixka bat okerrago beti ere merkeago ateratzen garelako. Gazteak atxilotzea edo askatzea estatuari termino politikoetan merkeago ateratzen zaio, igual batasunako batzuk edo bestelako balbitzako batzuk edo epaitzea baino. Eta alde horretatik ez, askoz ere garrantzitsuago da oihartzun eta salaketa handiagoa izatea eta indartsuagoa. Eta hori, sartu nahi dut ere beldurra gazteriarengan, ze hori, izan ziren sarekada batzuk. Hilabete gutxitan ez dakit 4 o 5 sarekada izan ziren segi eta ekinen aurka, gero zerrenda beltzak osatu ziren, atxilotu eta torturatu gaituzte besteak, eta nahi dute gazteria ez mugitzea eta ez borrokatzea bere eskubideen alde eta bere herriaren alde. Gu nahi dugu ere animatu jendea borrokatzera, ze gure esku dago etorkizuna eta merezi du. Nigo goratzen dut hori gure sarekada izan, eta hurrengo larun batean izan zela manifa Bilbon, eta gara zabaldu eta ikustea 20.000 pertsonako manifa bat eta gazte pila bat aurrean, eta hori, topaketak zirela, eta Anna esatea gu hemen gaudela eta borrokan jarraituko dugula, eta la hostia da. Eta ikustea jendea borrokan jarraitzen duela eta jarraituko dugula. Azkenan ere, grina hori edo Euskal Herriarekiko lotura hori badago. Beste gauza bada, gazteak nola aukeratuko duten hori garatzea edo zer esparrutan egingo duten lan edo hauetan edo bestean, baina horrekin ezingo dute bukatu. Igual lantolakuntza eredu bat ezin da gehiago, ez du gehiagorako ematen, baina beti daude bideak eta azkenean sentimendu hori baldin badago eta Euskal Herria bizirik mantentzen den bitartean hori ere egongo da.